Ordiz herriko neska eta mutil maite, barre egingo aldegu ilundu baino lehen, gozatu egingo aldegu ilundu baino lehen. Pumpa irezen 11 malabaretan, pumpa irezen 11 malabaretan, adi humore saioa astera doa, adi humore saioa astera doa. Okerrak eramateko zuzen, pilota okerrak eramateko zuzen, behar bada izan beharko da punpairez, gualtariren erara ala beharrez. Pilota okerrak eramateko zuzen, pilota okerrak eramateko zuzen, humore honekin lortuko dugu errez, ongi etorriak martxan da punpairez. Aupa Ordizi, hasteko, txalo bero bat. June Gabarain eta Xabi Olanorentzat. Bueno, hasi zarete pixkanaka txalo egiten, A ber, nahi gaizki ez utzi gaur. Nik Goierritarra naiz, hauek kanpotarra die, eta nik aurrekoan Iruñean sekulako publikoa izan genuen, eta esanien lasai, Ordizin flipatu ingo dezue. Eta hasi dira musika jotzen, horratzean hasi behar izan gara gutxaloa jotzen. Nere lana, hemen, punpairezen da publikoa berotzea. Eta, nola egin hau? Gogoratzen du lehen urtean hemen jendea mantarekin hola zegoela? Gaur bai? Gaur txalo egingo dugu Ordizi, bai, ala bai? Aber txaloiek! Oso ondo, haupa Ordizi! Hola bai. Bueno, hasiko gea punpairez ikuskizunakin, hemen etorri zarete, oso pozik gaude, ia bete dezuelako hau, jakin gabe zertara zatozen. Ez dakit bakarren batek baote dakin zer den punpairez. Eskuak altxa? Inortxok ere ezala. Neonek ere ez. Baino, kontatuko dizuet, punpairez ikuskizuna, bote prontoan, etortzen dan bezala ematen diogun ikuskizun bada, ensaio askorik gabe ikusten dan bezala, edo ikusiko dezuen bezala. Humorea, bakarrizketak, elkarrizketak, sekulako gonbidatuak, musika, eta gero kartelean jartzen dugu Euskal Komodina, eta beste 11 kontu. Hor ja sartzen da, gertatu daiteken, eozin gauza. Hori da, punpairez. Nondik dator punpairez hitza? Pilota mundutik. Nik beti punpairez ikuskizuna abiatzen dut, pilotaz hitz egiten. Nik. Hemen, Elena eta ikusi ditut nire institutoko lagun batzuk, ni pelotaz hitz egiten. Elena. Antzaude, ezta? Pelotaz hitz egiten abiatzen dut, ze eguzkitze jaunak, bakizuen nola dan errezua, hau eskatuko dizuet, Eguzkitzek esana, eskerrak zuri Xavier. Bai? Punpairez hitza etzen existitzen, eta Xavier Eguzkitzek berak inventatu behar izan zuen. Euskal pilota oso euskalduna delako, baina berak esaten duen bezala hizkera oso espainoladik. Eta orduan, punpairezek esan nahi du botibolea. Norbaite badak zer den botibolea? Nik ez. Baina, pelotan ibiltzen da hitz bat. Hori da punpairez, beraz, hor utziko dut esplikazioa, gehiago jakin nahi bali maduzue, Naiz Irratian, podcast bat daukagu, horregatik gaur grabatzen ari dira Naiz Irratian, hau emango dugulako egunen batean Naiz Irratian, eta bertan azalpen guztiak. Eta ni, pelotaz hitz egiten hasten nahi zenez, gauza oso kurioso bati buruz hitz egin nahi dizuet, ze sekulagoa gertatu da, ezta? Bakarren batek loin du gaur gauen? Ni loin gabe etorri naiz. Sekulako misterioa, jaun Andreok, astelena pilotalekuan,
epaileak txapa bota, eta zutik geratu da. Zutik! Ez urdin eta ez gorri. Ez zero eta ez inpernu. Hortxe geratu da. Zutik! Ikusi atzen duten. Euskitz ere itzi gabe geratu zen. Hau ez dia, sekula ikusinik. Barriolare, baina, ze gertatu da? Loikin gabe, jendea! Loikin gabe! Baina bazan garaie, Ja bada garaie, ez bitarren garaia ere, heldu da, ja. Ja nazkatuta gaude, pelotari urdinak eta gorriak. Pelotari bakoitzak aukeratu dezala, ze kolore eraman nahi duen, ze kristo. Eskerrik asko txalongatik. Nerekin batza datozte? Bai ala bai, bai! Ja está bien, euskitze, urdina eta gorria, fuera! Pelotari batek arroxez june bali modu, arroxez jungo da. Ta txapa, tente gehatze bali da, zerbait egati da. Zue badakizu orain modan dagoela, umea jaio behar denean, a ber, mutila doneska jaioko da, sekulako festa egiten dute. Marka da geho, 2026 urtean, olakokin. Lehengo baten ikusi nun bideo bat, estatu batuetan, piknik batean familia, antxe denak, piknik bat egin zuten, ama, bueno, etorkizuneko ama antxe, eta denak antza izuden, behin piknika bukatu zenean, ojo, kuidao, urrutitik ikusten da nola datorren, hidroegazkin bat, hidroabioi bat, hola, geisten da, eta berein gainean dagoenean jata fumigatzen ditu denak, ke urdin baten, kea desagertu zenean amona ere etzan azaldu, gehiago. Eta horri esker, familia horrek ba omen daki, ba, eukiko duen umeak, pitilina izango dula. Eta, ume horrek betiago jakingo du, bere familia su normala dala. Hortarako bintzat, balio du. Nik hemen utziko ditut lanak, ikusi deia publikoa berotu dala. Ze ordiziko publikoa bezalako ikazta, Hola, ikusten, esan izuen nik, esan izuen. Eta ni orain ja publiko artera noa. Horri izango naiz, mikroarekin. Bakarren batek zerbait esan nahi balin badu, galderaren batekin nahi balin badu, iradoki zen bat, nahi dezuena, beso altxata nik gerturatuko naiz. Lasai, voluntariok ez dituz eskatuko. Lasai egon eserita. Ni bitartean horre egongo naiz, gainera, ekarri dut, txampon bat, ze gaur goizean, Euskadi Irratian haitu dia, txaparen inguruan izketan. 15 minutuko bloke bat egin dute. Txapat zutik gelditu zala, esplikatzeko. Epaileak, pelota adituak, matematikari bat eraman dute, ze probabilitate ote dagoen galdetzeko txapa zutik gehatzeko. Ta harek esan du, 0,015. Hoi dala, 6.000 aldiz txapa bota, eta behin geldituko dala zutik. Orduan, nik guen denbora daukadanez, txampona botako dut. Zutik geratzen bali da, Maria, abixatuko dizut, Venga, txalo geixo, bero, eta musika, eta Maria Blanco, haupa pupairez, gabon! Venga, Maria! Pixka gehiago, Hemen zaude. Aurreneko 2000ak libre beti bezala. Venga, Maria. Iepa, ordizi! Venga, txalo, Igor. A ver, ordizi, ez intxalo. Euskalduna izatia da gauza bat, Bai, badaki. baina publikoko lehengo fila utz hauek, Bai. oso euskalduna zeat, ordizi. Ez iparre. Atzea ikuste tope. Atzeko gisa joie bitu. Ondo ikustaldia zue atzekoak? Ezkerrek, hankalusian izan da, atzetik ikuste zaita mestela. Jodiuta zaudete? Bestia, telefonoakin. Xabin, telefono bat, Telefono bat? Telefono, a ber, itxaldo. Mesedez, itzali telefonoak. Bueno, ordizi, placer bada, gaur hemen egotia. Ezen berra dakatu, ezagutze ez diten antzat, hau da inorrek ez? Bueno, lehenguzu bat obeste etorri zi, bestela inorrek. Bale. Ezkerrak, hor. Bale, jo, eske, hola induta, eske, entreke miopia naizela, otamar urte, Xabien. Nik 40. Antiago jarri behar ditut, okerro zaude. Nik 40, Maria. Ezen berra dakatu, bueno, ni Maria Blanco naiz. Maria Blanco. Izan nahiko kuriosoa, niko goratzen naiz txikitan, Madridea junginan ian, eta bakizu ez, Madridea jutezea, klaseki diakin, eta
madrileñoak beti gustoa galdetzen guri zenak, ¿cómo te llamas ta? Nagore ta, hala, Nagore. ¿Cómo te llamas ta? Itxaso ta, hala, Itxaso. ¿Cómo te llamas ta? María ta. ¿María? Sí, pero, María, sí. Pero, ¿cómo te apellidas? Blanco. Gracias. No, oye, pero el segundo apellido es Mendizábal, ¿eh? Bueno. Ta Mendizabal badakizue, Goierrin Mendizabal asko gaudela, ber, txaloin gaur Mendizabal abizena dakazuenak. Bueno, nahiko gutxi, gehiago espero Bueno, zure nitu. lehengusuak, Hori da, ana atzean bakarren batek, gure lehenguzu amanteen bateno Bai, zean bat bai, izango, bai. ba? Bueno, bastante, nik esan berra dakat, amona zalebikoa nula, Inaxi iraztorza, eta etortzen nintzen, ordizire bakizu ezerta? Azoka? Zertetar garintzan bestela. Parranda ez zait asko gustatzen hemengo parranda. Behasaineko igalo bio. Hola, Maria, hostia. Esan dizun, Maria, polemikaik ez ez. Broma, ez bat ez beste, urrutik izaudete. Kostatik urruti, nire gustako. Baina esan berra dakat, ordizire etortzian etzat, plazer bat zan. Ta aurten, bakizu, aurten, bakizu hain nun nahi zen lanian. Esan. Nahola ian azkan da, hainbeste behasaingo jende ikustiak. Hala, joder. Behasaingo ambulato joan. Ez dautzezue behasaingo ambulato joan? Azko juntzeate gaur, egun hauetan, balan asko eukideu, ez dakit, zuek ez bazate izan behasaingo hauek. Geski daude, nik zate, baten mageioak hau ezke hori haizu, etxe berditugu, ez? Etxe utzak? Ui, bizka txiste iruna, Egin izan, behasainen da lanian ondo, baino, behasaineko ambulato joa juntzeate, tokau zaizue jutia? Bai, ez? Horko salida, inorrezta hil horko salidatik ateatzen? Ni illa aurrekuan. Illa ez du arbo gutxillo. Baten batek illa hor residenti eukidu txaloin. Bale, igual nire kulpa zan. Bale, tezer pasatzen, ordeizi, bale. Ezen berra dakat, neo naiz pixkatola informatzen, enteratzen, hemen danak ordizikoak zeate gaur, aber txaloin, ordiziko jendiak. Bale, ordizi, gauzaniko polemiko bat esan behar dut. Ojo. Kontuz udaletxeko jendea dago, Ordizi, udaletxeko, bale, hori gero dator. Nahi esan die, ordizin, oindala urte, nere tio gaztia zanean, hau da, oindala asko. Ordiziko jende, gazte jende bat, jende aldrebeza danian dago, Xabin? Bai. Zestuan dago, ordizin esan diotenatek aldrebez jende asko. Eta ordiziko batzuk behin, moskorrak zeudela, aspertuta, moskorrak, bakizu, moskorra eta asperra, zer honik ez dago. Kombinazio kompleto. Bajuno mentzien ordiziko batzuk, zuek esan egilago gezurra, dan igual gezurra esan diate. Ordiziko batzuk moskorra, eta zeingo deu, behasainekoa jaharra jo. Behasainea juntzi ala moskorrak, terremotua zehola esan, zer hillo, dana parreite zuen, bai? Zeinen esan parre hori, zein da bilo! Stranger Things hau behidala, hoi parre. Nik sekula entzunga benukan, historia. Ez que Xabinek esan dit, Maria, ez esan gezurra dani, bueno, pentsa, Bakarren batek konfirmatu ez dakio hola dela? Bai? Bai? A ber, Maria, galdetuko deu? A ber. A ber, mesedez ordiziar batek kontatzeko. Garai hortakoa? A ber. Bea zan moskorro horietako? Uxue, mesedez, kontatu. Uxue. Zein edaki? Ez dakite, Maria. Baina, ondo altzaudete ordiziko jendia, benetan. Ai ama, paranormala izan da hori, Ai ama, Iker Jimenez! Ze izan da? Hau nahi tein deu? Ordizi, konturatzen zeate, gauza hauekin ez jolastu. Terremotuan ibilizan, baten hemen ez da, terremoto garaiko gezurra hori kontauzunik. Ez zaudete ondo, Ordizi, benetan, jende gaiztua. Baina, ezen berda da ordizi hona izela investigatzen gauza gehiago. Eta zartzen, ordiziko ze kontu esan, ze esan. Eta gauza hondik ez da hontzadan, ez? Garin okindegileak zehose irabazi du, ez? O premio bat eman dio, Garin okindegile zautzez ba? Premio, zin maz ez da ez interesanteik pasa. Orduan nahi nun pixa saltxa. Olkilan lehiaketare, zuek irabazi dezue? Bai,
Ez? Bueno, ez dakigu. Ni dakitela bai, baina gutxiatik. 0,5, ez? Ostras, hemen ez zaudete atento. Ikustezu, ordizi ez da gauza interesanteik pasatzen. Desde el terremoto de Beasain ez da zer interesanteik pasa. Ordu ni etorri pixka saltxa jartzea ze. Ordiziko kontuak sartzen da, de repente, udaletxiak puntuazioa. Bakizu ze puntuazioak ordiziko udaletxiak? 3,8. Ordiziko gaur udaletxiko langileak hemen daude? A ber, txaloin? 3,8 zenbatetik. 5. Oso ondo. A ber, oso ondo, bueno, nota hobioak ikusita nao. Zein. A ber, 5 bat, Esan berra dakat, jendia kejau da alde batetik. Bueno, gauza honak eta txarra daude, Lasai. Udaletxekoak jaten lasai. Oposaketak atea eta plaza dakazue? Zemen, que si la rubia, la morena... Bai? A ver, bota. Hombre, rubia eta morenua, beti dago baten bat. Zuek aizi dute gaizki pentsatzen. Gauza politiake bai, bitu, alde batetik, bate jarrizun. Fui visitado el 28 de mayo para acompañar a los hermanos de la Cofradía del Queso Idiazábal de Ordizia. En la celebración de su Capitolio nos atendieron de maravilla y lo pasamos genial. Txalo bero. Firmado JS. Opa, JS. Ondo. Gero beste batek, JPek. Zer dio, dena Jotak? Bai, Javier, Javier, básicamente. Batek esatezun, el edificio histórico, bueno, la plaza es pequeña y destacan las columnas que la rodean. La parte vieja es pequeña, pero vale la pena visitar. Honek udaletxekin zer ikusi dakan, ez dakigu. JP baino, bota nahizun, turistak. Honeare, jauz eskizu, turistak? Ahi ba. Gero, beste batek esatezun, aparcamientos de vergüenza. Ostra. Baina, hau ez dakit, ordizigatik dan, zestuatik dan, bergarat, oza, honek daneako balio du. Aparkamentu honak nun daude. Iretan, beste ez dakizu ezin da, Lazkaon. Lazkaon? Normala, ez que Lazkaon, zein nahi du Lazkao, ajun? A ber, munduko konfiantza danakin. Oza, izan nahi, zuez ez dura baina juntzeate? Ez, normala, zerta. Oza, Zumaia 10 minutu teukita. Gero alare ez zamerra dakat, hemen CLek jarri dula buena atención y amabilidad por parte de la chica rubia de la entrada. Bakizu ezein dan? Guiñito jartzen. Guiñito. Ez? Bueno, enteruko gazin dan. Eta bat, derrepente euskaldun bat atea da ordizin eskerrak, Margari eskerrak etorri izan, oso ondo berale egin didate behar nuen ziurtagiria. Aziko, bueno, ordizi. Bai? Hortako daude laneak, eta gaina eskerrik asko eman, ez tetu lertu, baina bueno. Eta Ricardo jarri du, bukatzeko, ez vida. Eta osto bat eta zuaitz bat. Ni goguakin gau nahi zuela etxorta juteko. Zamerrakat, por cierto, aparkelekua gaizki esan dugu, baino tren estazio onduan aparkatzeatik, gaizki ondo hori. Ondo? Ota da, oin. Balako. Hemen ez da otaik, Maria. Ez que indet aparkeu eta gero pentsau. Bizitza nola ititu gauzak, da gero pentsau. Eta baina aparkeleko tema atea dela izan dut. A ber, multa batekin. Bueno, ondo jaltzate pasatzen? Bai, nire nahiko improvisagoa izan da, eta nahiko ondo izaitateatzen. Nire guztua nao, egile ez dan. Baina, oain dator, saltxa, oain dator, ze? Dakau, 2 gonbidatu dazkau gaur. Eta lehenengo eskatuko izuet, bueno, lehenengo aia ikusi dezuen ikustet. Gaur estilo eta klasi dakan bakarra, bestean ajantzita zaudete, ala nola. Baina eskerrak, etorri zaigun, Inigo Aramburu, aurrera! Apa, Inigo! Zuretzat. Kontu zakakin, Inigo. Kontu, hanka. Neriao! Berea. Txalo bero, Inigo honetzat! Ale. Ai, ze poli. Apa, Inigo! Hemen, jarri. Vale, gertu. Ez dut inor ikusten fokokin. Ja, eta etzai bat eguzti. Nik utzatzi jendia ikustia, sentitzia, hor. Negire bai, altxanekeke? Altza, bai.
Bueno, gero urreut ez pentsa, biztak ez dira onak, Nik ez nun uste gaur ordizia gomidauko nindutenik. Ez. Ez. Surprise. Nik eukin nun ordiziko alkatekin. Iñigo, a ver. Ze? A ber, Gauza da nik duela hilabete batzuk TikToken, sare sozial baten igon un bideo bat, Goierriko alkate estilosunan ranking bat inez. Bueno. ez que honena, be. Hau para, buru. Eta ordiziko alkatea adurrezen arro. Azkeniko Adurrezen postu arro. jarri nun. Adur. Eta ordezkeoztik kalen ez dituela kasualik. Adur. Orduan, nik ez nun uste gaur adurrezen arron feudon gonbidatu izango nitzekenik, baino ikusi baiet, orduan Wow. txalo bero bat adurrezen arroi. Adur. Wow, etorri zea. Bueno, hoi esan da eseri nolaiz. Wow, ez que hori esan da eseri, jo, nire eseri konen. Hoi esan da Ostra, eseri nolaiz. hori... gonbidatua, bueno. Zeinek irabazizu, Iñigo? Zeinek Irabazizon, behasaingo alkatek gaina kasualidadea PNV-koa da, orduan. Behasaingo alkate. Ez dakit adurri grazia hondikin gozion horrek, baina... Wow, lagunak ito nahi gea, ez zuta, ni gaur hemen, Pilak jartzeko aukera poliki da, 2026 Hori, urtea hori, zide hori, orduan hori. adurrezen arro, aurten lukaldaketa bat. Toma. Ja, ba. Aiatuko zaio, Baina aiatuko oso zaio. jatorra da dur, oso jatorra da. Oso jatorra Aio da. ba, bueno, Inigo, placer bat, eskerrik asko, por cierto, etortzeatik, Zuei, gonbidatzeagatik, mila Eta, a ber, ze honaiz informatzen, irakurtzen zure inguruan, eta gauza pila bat, eta nik uste dut honena dala, zure hotik, esatia, zein da Inigo Aramburu, zeintza, nola definituko zenun, zeintzea, a ber. Bueno, ni Ez que... lazkautarra naiz, Vale, horreino. oain arte esaten un gaztean itzela, aurreko urteko beten ikun eta gora nijo. Ai, no, favore, zenbat urte dazkazu, hasi gea. 25. Ai, hogeita bost, nini. Gazte txartela ondi bakazu? Bai, oin Baixo. Baina Tia, ja. Madrilgo metrokoa Esan. iakaduka bintzat. Madre, bueno, Ordu, kanak atea zizkizu? oindik ez, nahikoa ia dauketela. Nere lagun batei aurrekoan txotxoko lehengo kanatea zitzaio. Hala. Osea, eta dago, imagina unola dago gaixua. Ja, pentsatzen dut. Dago, eta guztekin, bueno. Pentsatzen dut. Ba, lazkautarra naiz, Azkautarra. bai, moda estilista, barazki saltzailea, kazetaritza ikasten dut, eta beste hainbat gauza irratin lan egiten dut. Eta beste gaurkotan hemen amaika kontu, Eta beste Xabin. hamaika kontu, bai. Beste amaika kontu. Bai, nahiko bersatila naiz. Bai, aber, baina azkenean, osea, Inigo Aramburu, nik, behintzat zuri, noin dela gutxi izan da, buma, nahi derebente, Instagramen, bueno, Instagram, batematek ez dakiz zer dan Instagram hemen? Seguro dagoela baten bat. Nire amaizalda etorri, ez. Nera baketzu dakingo zer da. Ba, azkenean, sare sozialetan oain asko ateatzen zaizki, zure bideuak, zure... Eta egia da ni enamoratu nintzen, lehen egon gela komentatzen, ba, modak eta barazkiak, eta nola itezen un konparaketa hori, eta azkenean, nundik etorri, osea, nundik jaio zea? Zein izan da, alia o... Zein batzetatik? A ber, zein batzetatik. Bueno, guk baratzana odolan damakiu, Bai, esan. bai, nik epizka bai, Zuke bai? A ber, ni bili naiz, barrunak eta sartzen da zea. Ibilitakoa zea? Porru ere sartu duzu. Porru gutxi, porrua zanaet. Ja, Porrua, bueno, gauza Eske- zozua da, eta gero porrua da. hoire egia da. Porrua landatzen, Hori babak eta... Ni gehiago bilinez porru arten, egia esan. Vale. Babakan baino. O tomatiak. Baita. Ni, neramunak erakutsi zian, tomatetan, eta hau da, gaurko kontenido honena izango izuet, tomateta jute zian, zeak eta, ai, Jesus, etorko zait, zea hau, nola da, oskola dakana karakola. Jo. Hori ala karakola esateko. Enau bixi. Ba, karakolak eta jute zian ez, lurrian, zerbeza, jogurpotian, zerbeza jarri, eta karakolanak hortxe jute zian, tonto. Moskorran pare. Ikaragarria da. Zuek hori ez tezu egiten? Ez gu gehiago insektizidak okea. Ja, bale. Ez alare gaur hemen gure bezero batzuk badare ikusi ditu sartzen. Orduan, eskerrak eman nahi dizket gaur ere hemen honea etortzeagatik. Joe. Asko maite zaituztet. Wow. Eskerrik asko, asteazken ere etortzeagatik eta gaur kontan ere hemen izateagatik. Eta insektizida alik eta gutxin erabiltzen dugu. Ez Vale. diki hau, Ondo. argi jaten dezu ez duen etxen barazkia. Parrandan atea berdeu batzutan, Bai, eta beharko genuke.
nik uste. Parranda. Baina, eta nondik sortu ze? Osa, nondik, nola izan zen? Hasi zinean zaretan kontenidua igotzen, derrepente izan zen, Bai. Euskadi irratian da ibilizta baita Bai. ikusi zaitutela. Gauza da, hasi nintzela euskeraz eduki sortzen sare sozialetako, iruditzen zitzaian bagendukela nolabaiteko utxunea, euskal eduki sortzaien arten, Bai. eta aprobetxatuz nire tesitura leku ezberdinetan aritzen ditzela, erabaki nun horren ingurun aitzea jaizketan, eta hasi nintzen bideok egiten, editatzen ditun, igotzen ditun sare sozialeta, eta ondoren aurtengo udan idatzi diate Euskadi Irratitik kolaboratzaile gisa hasteko, eta Euskadi Irratitik gaztea, eta bueno, hain bitan aitzen naiz. Ezke ikuste zaitut, eta Bai. tope. Eta, bueno, Eske saiatzen naiz, azkenian, barazki saltzaile, modatik hitzaiten, oz, eske, la kombi kompleta, dana dakazu. nik uste, bat parrez, ez dakiz, zein parrez txikitzen hor. A ber, Inigo, oain, zu modako espertu bezala, atretzuan epizkatu lertuko zu, gaurko gure atretzua ze, publiko zueke komentau nahi baizue. Osa, zirko mierda hau esplikau norbaitek. Osa, gukin deu, Osa, konstiente naiz, hau ekarriet nik, hau ekarriet, ez ton buru ondila, haua, Bai, joepa badijola. ai, pelota, ai. Hau zeiru itzen publiko, uf, zedanik bildurra, danak fobia. Sartuko diogu pelota hauan. Bai, hori da. Buah, kategoria. Eske bez, eske nolantz, eske basea, ulertzezu. ikuste. Eta hau buru ondila da, eta eroitea. Akabo. Nik hainbat gauza esango nituzke gaurko atretz honen ingurun. Puf, Lehenik eta behin ez dakit suabe mesedez, hau ja lurrian lagako ez, eroitu. posible litzeken Xabier Euskitzen fotografiek entzea. Bai, zea, ez da pentsaure. Xabier jutia eta nire banoa. Xabier euskitze badoa, hemendik nire punpairez, ez da. Nahi Xabier Euskitzek ozki pixkat ematen dit. Bueno, bakean duen goepa. Jode, Maria, gaur ez du bukatuko programa. Jota gainenekan hemen bitu, Xabier, hau, posi daunian, dago azarre daunian, ezkan bi Xabierrak, jarrita. Hala, que Xabier eres depende de tu signo zodiakota. Ba, ja hori zetingo, hala. A ber, zege, bildurtuta, zege jo. Tarjetitak emituse politzidazkaten. Bai, tarjetitak, egi esan zoragarrik dira. Gehien gustatzen zaiana nik uste dentadura gala, orduan pentsa dezakezu. Ambulatoio batetik, bota nahi zuen, Ez, hori relikia. Maria Kintzon, trata. Reliquia. Basuran ikusi nun, txet, pa mi. Zuk esan dezu Maria erdizaldi bitarra zehala, Bai. ni ere bai. Gure amona zen azaldi bikoa da, eta gure ama hemen tarten dau, eta ez dakit zure amona, zezaldi bin badakizu Zaldibin danan, bai. danan lehengusukea. Bai, bildurgarri Eta da. ez dakit ama, Maria eta gu ez gehan lehengusukiten. Ai, ama, a ber, Zure Ni amona- naiz, Zure amona nola esan dezuztala? nire amona, inaxi, iraztorza. Ama, Eta guztein mendizabal bestia, loiola baserrikuak. Ai, ama, eta inbeste informazio ez dut emango. Hau gero YouTubeen da, ber, baten bat etorriko zaite. Ez? Nik uste Hemen ez gehala- astu ite zaigu, baino... nik uste ez gehala pariente iken. Etzeate? Ama, Ez? ez dakizu. Una noche loca, Ez dau jakiteik. no hubo ahí. Yo creo que no. No, ez, aizu, izatia, zekan zu soltua gea biloke. Bai, hori izan marro, nantza dezu alturan. Bai, eta guapua gea baita, bueno, Bai, bea bai, gehiago, bai, igual bai. ni baino, baina. Eta estilosoak. Bueno, nere outfit, osea, ni erropati, zuen artean, ez zait gustatzen konpreta jutia, txarra naiz, ez dakat gustoik. Nere outfita, Ondo. mutilak esan ditelako ze jantzi. Txalo bat nere mutilai. Txalo mutilei. Eske, beak aukera utzine. Eta zuri gustatzen nerea? Eske nei harrituta lagatzen, nei asko gustatzen zait, baino, Ba, gaur ordiziar batek diseinautako txalekoekin dator, IMZ. IMZ, ordiziko batek. IMZ, Irune Zoragarrik. A ber, ni jantziko nun, ba, eske ni erresa naiz, ni hau gauza hau zentzilua naiz ni. Piskatarri jasotzaiena da txalekoa. Hala da, harri jasotzaiena. A ber, eta ombrera hoieke, Bai, baina folklore piskatere ekarri nahi nuen gaur konta. ba, eske zu eta zuk itia dakazu, ze badakizu. Bueno. Bai, eske badakizu eta itia dakazu, ni ridikula banaiz, ni ez. Ez esan Nei nahi hori ez broma, da. ez esan nahi broma. A ber, eta zure moda, eske ni, modatik itzaitia eta ni, eske ez da batera garrila, baina, bueno, guazen, saia bingo naiz. Bai, saiau. Zure modan, Euskal Herrian, zure gustokoena zein da, bueno, ez gaituta nago, baina... Beti Carmen Lomana asko aipatzezu, Carmen Lomana. Oso Carmen Lomana zalea naiz. Ja, ez da pixka txonilla? Ez. Ola, txonipija hauetako estilo, ez? Ez nuke esango.
Karmelomana, txoni. Jo que sé, nik danik txoni tonkea bat hartze joet. Da nahi. Bande pijas y glamurosas, baina geho... Danak kaka komunian izatea nao. Ez dakit, ez? Abitu, bate txalo. Ez dakit. Karmeloman... Nei asko gustatzen zat, Miren Arzaiuz. Oain hemen danak pentsauko due ultrapen euberoa naizela, hau esan dako, baina eske egie dana da, Miren Arzaiuzen alaba, oso emakume estilosa dela, La Dama de Negro deitzen diot, nik beti beltzez juten dela. Nei etzin bate guzti. Nei hori da, gauza bat, beltza da, ez da, eta dana beltzez jutea, ulertzet, Alare, esango dut, nik asko hitzaiten dut pertsona hori buruz, eta ikaragarri gustatzen zat bere estiloa, Maialen Iriarte, bezalako politikarik, ez da Euskal Herri oson, ez da Espainien ere. Olako klasea daukenik. Bai, hainbeste, Bueno, adurrezen arro daukazu. Nik antolau nahiko nuke Maialen Iriarte eta Adurren arteko kafetxo bat. Ojo. Gomendio ugari hon daitezke, Maialenen partetik. Gaizto. Bai. Zartutaz. Ez, Adurrek ez ditutzi behar, datorren astizkenen ordiziko feria etortzen. Normal erutu zait. Ez que aizea jolasten zure ogillakin. Hala da. O sea, con el pan de cada día. Beta huin behar nau. Ez que, bai. Nik betauko nizu. Normal, ja. Nei esango baziazun gaizki gantzea, bueno, gaizki gantzirez, hobetzeko dao. Hori da esatia, gaizki jazte zehala, modu apaindu baten, da hori ere, ez da inpolitia. Eta modatik itzein da nik, ez dakate referenteik, eta nire referentia, zanaet. Zue bakazuen modako referenteik hemen publikoan baten batek? Baten bat esango zenuen? Ui, hola, baten bat dago. Dana joan india eta hemen utzi diguzue. Bale, nitak bakzate, ez dakizue inorra izaten, ez dakizue inor. Ez da zer pasatzen, lasai. Oain ordia modatik itzengo deu, baina ez modatik gaur egungo moda baizik eta modak inditun kaltiak, eta nire ustez izendatu beharko genitun top bost bat, Xabin, etorri nahi zuzuke parte hartzea? Nik uste etorri beharko lukela. Ano. Osa, ezkenik oso... Top bostak modan eondian gauzak zorionez. Gauza, hiladanak, jun india eta eskerrak. Como el tacón de aguja, ez, inorrek ez dakila, gaur egun takoietan ibiltzan ez dakigu. Ze pasatzen da con el tacón de aguja? Ze pasatzen, dantzaiteko ondo. Nei dantzaite takoiak, baina hortik aurrea, zana. Hills iten du. Bai, hortik aurrea, takoiak juntzian eta neskak inden gauziko nena izan da. Takoi txatxo llegabe biltzia. Baina, a ver, lo primero. Trrru. Joku bat ingo dugu. Bakoitzek esan dezala bat. Vale. Hemen berak agintzen du. Ja, etorri da. A ver, Mariak eskaleta bat prestatu du. Mariak ia aste entzaiatzen hau. Hau preparatzen, behazengo ambulato joan, entre paciente y paciente, tu. A ver. Ai, Jose Ramon, falla windu, venga. Nere ustez bai. Zer? Bakoitzak esan dezala, pa. Vale, venga, niaziko naiz. Ceja, ultra cejas finas, osea, gogoratzen zate ceja, ja ceja gabe. Ta jendia ez dezala kendu, esatezula, a ver. No año. No año. Geo pintau en behar. Ta gaur egun, ba hori. Micropigmento. Nola, bueno, ez dakigu zer da. Pintau en behar. Bai, pintau en behar. Da nik hasi trentzak itxeitut, hemen, bida. Ni ceja ondizalea naiz. Hemen erdikoak endu nun pixkat hemen gauden da baten. Laserrakin aspaldi, baina beste guzie luzea. Hande ono, hande. Bai. Ceja fina edo ceja grande? Ceja grande. Ceja grande, txalo. Ceja grande, txalo? Txalo. Bai. Ceja grande. Lince mouan, gustatzen zait. Lince moduan. Oso lince begiradakaz. Bai. Jarri ezkeo. Ni ceja handia. Bai. Nik beste bat. A ver. Gizonak maiakin. Gizonak maiakin. Ez que daude gauza zatarrak eta gero hori. Osea, izana Osea, ezin dezu egukaldeu, bai, zuek ez, punto, jazta. Osea, dana nahi due, gubezela izan, nena. Gaina hor fenomeno bat gertatzen da, 50 urtetik aurre ez dakit gizona ize gertatzen zaizuen, baino maia mundu hortan sartzen zeate, eta... Baina kirol mundua nahi gara, ez? Bueno, edo ez. Kirol? O paseo, txakurrekin, igande goizen txakurrekin batzeko paseo. Orduan... Hombre, bidegorrik emin asko indu hor. Jesucristo. Bidegorria da pasarela bat, endurgatia. Hala da. Okerrena. Orduan. Bidegorriak etuin berdia. 50 urtetik aurrea, maiak... Eta aurretik ez, Aurretik ez. Zure txanda. Ez dakit, nik ez dakit. Ez, pitilloak.
Gaur pixkat pitillo bat. Baina gaur zerbaitegatik, gaur txandala ez da pitilloa. Aha. Baina Pitillo- pitilloak egon ziren, pitilloak modan, eta guain, ja, pitilloak ez ziren erabiltzen. Egie. Nik ordein Ja. ditut, ze ni oso pitillo zale izan naiz. Bai, Bai. Ez dut ziguki. Esate zuen, pitillok erabiltzagatik, igual seme alabarik ez genula izango. Nik ez dagoet problemaik, ze saiatzen naiz ino agarra, baino jendea bildurtuta egon zan, garai hartan. Nik ez ditu sekula jantzi pitillok. Jesukristo no me pillauko ditut. Baina zu gaztegoa zelako eta pitillon aroak ez zaitu harrapatu. Bueltatuko da, Bultatukoa, dana hueltatzea, corazón. Zuen exak jaur daude, txeke, dana hueltatzean horrekin erexak ez gara hueltauko, ez flipau. A ber, oaini, Bale, bota. moda, hau, claro, hau nere garaiko jendiak, ez dakit hemen, claro, modan, segun ze garaitakoa gean, gauza batzuk, eta nigo horatzen naiz, moda, bailarinak, kolore guztitako bailarinak eta Victoriak eta hor jaseon mix bat de zapatos feos, porque bailarinana etzan ulertzen. Nere lagun bat behin parrandan kontzertu baten bailarinakin, bailarina gabe buelta uzan. Bailarina bat eta danak zauden, etorri zan Maria bailarina galduet eta gu hola, bailarina ezin bilau, Zumaiko txosnetan, osea, hartu genuen hola, osea, zer da kakao? Eta hori dakazu, hankazpilan, ez zertako. Ez du funtzio egiten. Osea, nik bailarinak, mesedez, A ber, nire kuadriako neskek erabiltzen zituzten ezkontzetako. aiam. Ez, esan nahi, etzan ematen zapata bat eunien zeharri biltzeko, eta gero poltsoatik atatzen zituzten bailarina batzuk. Parrandako. Ez deportiba batzuko, eta Salomon batzuko, ja, ze euskalduna gea, honiako da txarreako. Barkau. Ez? Bitxu hemen aurrian ez da ze inorre eta... Bueno, Bi daude, hemen euskalduna, ausarte. bi euskaldun, Bai. bi kategorikoak. Ze, zure topa, ze? Zure tendentzia, beste bat badukazu? o? Ze kenduko nun? Hor, dauguzkezunak. Hemen dazkate, baina hau sekretu badia, Ez, Sabien? bukauzuk. Ez, jazta, bukaet, ez da gauza gehiago. Ez daukazu bestek. Ez, oain nola, Torri zait. Tirantia, hemen mutillakin, a ber, eske mateu mutillan zeago, zela, Ez, kaina, ez, baina da, eske batzutan, jonite zaigu pintza, ta da, alde batetik, mutillak tirantia jartze dituenean eta pezoia hor erdibistan, baino baita ez, zatezula, a ber, ze joku da, osea, zena ezu, ze nahi dezu esan honekin. Esan dezaket gauza bat. Esan, porque... Neioi sexy iruditzen zait. Bueno. A ber, parre, etzaio zuen animau, ezin parre, porque hori ze... Eskotea hondiko tiradunak. Hola? Bai. Bai. Kuku iten. Piskat. Titiburuela. Kuku. Kuku. Baina hori politxa, oza, hori A sexia. ber, segun eta zer da honazpitik baita ere, ez? Betxo, Zuku lertu nazu. Vale. Baita, Maria, segun eta zer da honazpitik, karo. Kamiseta tiradun bat esaten zute, imaginatu dezakegu gauza bat edo beste bat. a ver, ba, bueno, favorez, ja, bueno, ni Bueno, berdin. paso, ya está, zuek alde zuen hain. Zuek alde zuen hain, ni izartuko. Zerbait gehiago gehitzeko? Gorroto. Jendiak tiro bajua esateu. Niko jatzen dut. Nik gustatzen zait tiro bajua. Bai. Bai. Hola, jetxi kulero dana biztan da, nahi grasilla, ez dakit. Gizona irraja ikuste jo, tiro bajo ikuik gabe eta... Ba gure, pixka ator sartzeko moda hortan, ez? Ez dakit. Nik tiro bajutik jarraituz, ez da agian tendentzia edo moda konkretu bat, baino prakak goraino jotzen dituzten gizon zein emakumeek, Eharra. Altza Felipe... Trulala, Galtza Felipe. Galtza Felipe. Trulalai. Baina, a ber, tiro altua ere modan egon da. Ja ez da tiro altue, da Da, bai, Ja. aratago. Camel toe. Camel toe Ja. gizon zein emakumeetan. Bai. Camel toe, no, please. No, please. No camel toe. No. No. Ai, eta... Gerri bere lekun. Okay. Eta ez dakit, klaro, ordizira eta moda horiek etorri zian, baina azpeiti aldian da, zestuan da, majadero asko, haimen egongoa, majadero asko. Moda zan, motorzak, istu, kriston kampanak, imagina, motor gorrillak eta aro gorrillak. Gauza bat, kriston innecesario, ba. Ez da hori honea Hori jau? goierrin ez. Nik uste ez, ez? Ez da nahi hau, ba, zorioneko bazuek. Fuera. Esker, Bai, txalo. txalo. Txalo Consciente. goierriri, txalo Bai, goierriri. ze gauza batzuk hor deskargatik ez dira pasatzen. Osea, ja. Eskerrak. Ez. Eskerrak, hori salitrian kontuak, ai, eskerrak. Eta hori, nik uste dut top hori.
Zuek, ez zerra gehiago ez goitzeko? Kaina gehiago sartzeko? Nik beste gauza bat. Hau ja, hainbeste estetik usten igual kendu inda, publiko zuek gogoratu. Push-up sujetadore, de repente, titillak, imagina hemen, gaur gaina behitzen egon ere titillak da, behian dazkatela pentsau dut, momentu baten. Claro, eske, ohituta gaude jendiak hemen dazkala titillak, baina horiek ez dira titillak, horiek dira beste gauza batzuk. Zanaet, plastikoak, jo que se. Baina hemen, eta push-up batzuk egontzian garaian, jendiak ukitzezula, claro, altzunak, porque batzuk ezin dugu. Osa, ez dakaunak ezin dugu. Ojalá, batzuk, ojalá. Igual inbiriak itzeiteu, igual. Baina titillak hemen goian eukitziana, a ber, baina zuri, nahi guztabit ez zait, izango dit. Ez, badiru etorri naizela zuri kontraria matea, baina Ez, a ber, guztuak. ni eskoten aldekoa naiz. Nire bai, eukiko anu ordia gehiago, baina ez dagaten, Ez, igual, euki ala ez euki, Ez, Eskotea corazón jartzen ere da. izin dezu esan euke. Ez dakaunok eskotia, gorra da. ez, beste eskote Porque ez mota da, bada. ezin da. Beste eskote mota bada. Beste eskote mota da hori. Zuriagoa agian ez dakit. Tristea. Tristia. Ta hola jarrita dana sobran, dana sujeta horiak ez dezula ondo betetzen da, ze. Hola pixkatin da titilla ez dezulako sujeta horiak tapau ez dizun eziten titilla biztan. Ez que bez, ulertzeit, baten norbaiteko. Ta normalian eskubila txikillo eukitza deu, nire kasua mintzat, titilla, eta... Eza guztia, no. Ni promiskuidaden aldekoa naiz. Jode. Ata dana. Ata. Lazkaoko jende hau. Eta zure modan eondan gauza gustokuena? Ui, Larruzko abrigok. Me encanta. larruzko abrigo. Bai. Bueno, bai? El cuero es mucho cuero. El cuero es mucho cuero. Mutila hau ez da ondo, Ota bosturte, gero, ez dazkala antzematea. Muila beste generazio bat, ez, Xabinzu? Nik 40. Ez, bai. Eske nik bakizu ze trauma dauketen, gaur urte Bai, guztiro bai. egongo naiz. Joe, que si los 40 Berrogei, principales, esto, laxe dabil. Baina egun denen parrandan da. En fin, berdin dio. Moda gustokoena, zuk? Ni oso modazalea izan naiz beti. Hombre, nik galtzerdi zurik ibiltzen hasi nintzen, eta bueno, lehortan bertxok. Bai, galtzerdi zurik ibiltzen hasi nintzen agatik. Eta, bai, ez dakit, nahi inbide emateit. Bai, ikusten dut hola jantzita eta inbide emateit. Ni jantziko nintzeke holaxe, eguen dela 20 urte, kirkilen. Hor, hemengo tabernatan, txosnetan, ordizin, santanatan. Baina, ez zeon ausardi hori. Etzeon. Egia dana da asko aurre hau dala, eta zortez, ni behintzat seguro sentitzen naiz eta gustua sentitzen naizola jantzita. Bai. Eta, bueno, nik uste antzematen dira pixkanaka gizarten aldaketa horiek, eta eskertzekoa da, nik zorte eukidet. Bai. Eskertzekoa da, zuk iten dezuna, eta zuetela, jende asko egiten duna. Eta bai, pixkanaka aigia. Nik uste dut baietz. Bai, lazka? Bai, nik uste pixkanaka aigia, la? Ja. Ez dakit, ezken izentzazioaka, derrepende jendia, Frankokin hobeto biziginan izaten nahi da, esanat. Ezin parrez, derrepende, Frankokin hobeto biziginan, a ber, 5 urteko ume bat, a ber, zu, zeinekin bizi izan zehazu, corazón. Exactamente. Oin derrepende bigotia modan baita. Nik bigota beti izan dut, Eta ez esaten duzu, Marian, bigotea bai, ala ez. Bigotia? Bigotea zer? Bai, ala ez. A ber, Zer? Uau. a ber, Zer? esanaet. Zer? Nere, Gorritu ez, intzaio. a ber, gorritu intzaio. Adibidez, nere mutila nik ezagutu nun, 2 urte, bai, nobilo badakat, nik ez tegin nola, engainauta. Hor dau, sekuestrauta dakat. Nun baiten. Bizarrakin ezagutuet, eta naho bildurtuta egun ematen bizarrak entze bau ze ongoa hor. Hor ojo, hor sorpresa. Osa, ez que ezin parrez, ze da... Nie. Esaten du bizarra gizonezkon makillajea dala. Ta, ez que ala dala. Nere Ta ustez ala da. ez da inguapua gero. Hoi egie da. Bizarrak endo ezke. Hoi egie da. Hau ez, behai ez esan, Ai ama. Hau gure artian, eskerrak. Bigotea bai o bigotea ez? Eta bain, bigotiana, bale. Claro. Ez que junik entzai, Bai, nahi dunen. Ez que, bakizu zebezatzen Nahi zaiten. Nahi bigotia... Bain, gizonak ez duen, gizono jendiak. Ez que, igia, sikila da, eta dana epilauta eta hobetoa,
Ez que jendiak hori izatea, huidia zikina dela, ba, eskusa hori, ez que ez dakit eskusa bat ateatzen nahi nintzen, Xabin. Ez gustatzen, bigotia, bueno, jazta. Esan behar, zeon da, esan Ez que gaina egite zaizue gauzak hor, bueno, zu txukuna zea. Jo, jendia hor gauzak ati hau, pelusilla batzuk, derrepente hola, Ta, eote zehazu pelusilla horren behira, ze hor ikusitezu ze bueltaka da. Ta, klaro, ez diozuela ingoz, ez dakazu konfiantzaik horiteko, Ta, dia gauza batzuk, ebita ingo nitunak, nik. Osa, ni bigotia bakat, pixkat gaina, de hecho. Baina hori da, un bigoto sutil, un bigote jugueton. Hemen, ez erritzeik ati hauko. Hori ja asko da, Xabi, marka hau. Hau ere jugueton jarta, Hori ere muy jugueton, zuze. Jote. Vale, ja. Nola etorri gara? Ezkemen, jarri, ezkemen berda pixka, konturatzen zain hau zer dan. Ez, ezkemen... Hau, zirkoa da. Publikoa, onda izate pasatzen? Bueno, daude nivelak. Egia da gu jarri gara hemen tertulia baten. Ja, hau ezke hau daka. Lasai. Hemen musikoa ja daude... Aspertuta. Ja, behatzak, Eta zehatzen. horratzean daun beste bakarren bat. Bai, egitea, bale, bueno. Ba, igual jundo gainigo bukatzen. Bai. Bukatzeko, esan berdet, oso marabillosamente etorri zea. Baino, ni, hemen, emate bestatela ulertzen, baina ulertzet. Eta, moren, igual hau inventatzen nahi naiz, da igual gaski naiz, baino, etorri da, ikustezue hortik belartako batzukin, ikustezue? Aro doratu batzuk. Doraua, morenuai plateaua ez hobeto? Hala. O inventatzen nahi naiz? Osa, nik doraua rubila naiz, bueno, rubila, a ber, naturala naiz guztiz, baina, bueno, gutxo gara bera, bale? Me igual baten bat. Ni doraua, baina zuei igual plateaua ez hobeto? Ni kolorimetrin aurkakoa naiz. Kolori? Kolorimetrin aurkakoa naizela. Kolorimetrikua, ze? Hori Zientzi zestura ez bat da jau, dau. zestura hitz hori ez da jau. Zientzi bat dau, Eta zein du? Batekin du, seguro nau hemen publikon daun batek kolorimetrian kursillo bat induela, eske konbentzituta nau. Bai, Batuko dugu. batei eman indio, jata, zea izan da. A ber, kolorimetria. Kolorimetria zientzi bat da. Vale. Eta zientzionek aztertzen do, guk dauzkun tonun arabera, ea ze kolore jungo zaigun hobeto. Hori da, nahi esateiela pastel, es como, koloriz pastel, hori da dana. Zeze mierda, hori batek esan zin, que va de entendida, ni puta idea, ez daka. Baina, kolor pastel da. Nik errespetatzen dut, kolorimetri nahitzen dien estilistak, errespetatzen ditut. Nik ez da sinisten kolorimetrin. Baina! Nik ez da sinisten, Ez. eta iruditzen zait, gainea, morenoi, hobeto egiten zaigula doratu errubioi baino. Berka. Nere ustez. Txun. Ustez. Ba, nahi izu da, nahi oparitu indizkielako. Eta bestela izpak dazkan, nire izpak rubila da, eta hola erabiltzaitu, eta behi lapurtza izkiot, eta... Eta hoxe, ba, izu, ezue kolorimetria baio ez? Ostra, bale, barkau. Ostra! Ez gaur, sartu nahi zen emaino, etxai gehiokin amaitu. Bai? Hemen tomatina, pa, gaina zuriak, izango ja. Horrekatik. Zuri erosin botatzeko, bueno, behintzat. Ekarri behar nituen. Bai, batek arrepau du, Xabin, behandu ibilizea. Behandu baino arrepatu, Oso. 40 urte hauek, mal te están sentando, Bai, txiko. pesan. Nik jetxe ingo naiz, bale? Bale, igual, nire bai, ezta? zea dazkau hemen Zubukatu, Filipino batzuk eta nahi batzu publikoa eman da. Bale, Publikoa eman, ez dakit. Zunai duzu Filipinoa? Ez, eskarrik asko. Ba, noa. Bueno, inigo, ba, izan berra dakau, placer bat. Osea, gaina, hola, ezke bitu, oso jende guapua geha, ez dugu edo zein invitatzen. Osea, pelota pixkat, ezate zaior. Baina, bueno, inigo, aizu, eskerrik asko. Mila esker, plazerra izan da. Bai, espero guztua egon zehala bentsat. Olako, ba, beste bat arte. Hau, baino! Aiban utzi bat. Hau, baino! Inigo junin da, ja, ez? Ja, junda? Horre, buelta bin berdu. Euskitze barkau, favorez, perdóname. Hola abandonarte. Euskerrak zuri, Xavier. Ba, elegante da, oso euskaldun tankea, elegantea. Gizona, esan barra da. Bueno, hacemos publiko? Argi, posta naiz. Hor pixatean goet, bale? Oain dakau, gonbidatu bat,
Flipa ingo zuen gomidatuakin. Ni pentsatzen nun, enekinen harrapauko genuen baio ez? Ze, egia da, eukitzaitu momentu batzuk oso okupauta. Claro, batez, okupauta noiz egotea? Neguan da egotea, baina solicitadísimo, eta bada, olentzero bat, olako jendia esatezula, jo, kriston okupauta egotea, eta gero, ze pasatzea jende honekin, gero nun geratzeia. Orduan ikusten, ez, interesantia dela, olako jendiai entrevistakitia. Maixuak tope egotea, gero derrepente udaran, zeiteue, zerre, urte osoan induena. Barka, kuadria maixu asko azkatela eta huikeme lintxan. Baina, gaur, dakaun gonbidatua mesedez, etxalo zaparra batekin hartu, ze asko kostatu zaigu ekartzia. Benetan, Jesucito de Nazaret! Aurrea! Aupa, Jesus! Harin kristaua, harin bai belena, Jesus adoratzea, aldan lasterrena. Harin kristaua, harin bai belena, Jesus adoratzea, aldan lasterrena. Ez da txaloike honek, ez da Ez da txaloike, danak daude. Ez que geratu da jendea xokean. Xok. Gaixo, Jesus. Apa. Bueno, Jesus. Ez dakit, nola nahi dezun deitzia. Etzazu, a ber, Jesusito, tia. Jaiotzan hori ite aldezu. Zea, Marian mantuakin da. Bueno, zure amana. Nika, buen dio. Hau, A ber, ez bota hola gauzak. Bai, barkatu. Jo, atretzua dela. Bueno, nola nahi dezu deitzia Jesusito? A ber, ze, azkenean, jendiak ez izan asko dituzu, ez da? Jesus, Jezu, segun akutezean. Txus, maestro, mesias, jainkoaren semea. Jesu, puto amo, kerrak. Puto amo ongi. Puto amo deituta ondo. Bai, puto amo. Bestela txuz, baina puto amo nahi egon. Antzematea, seme bakarra dala, gixajo hau, meika, buen dira. Ez? Bueno, baina zorionak aizu, indala gutxi izan dira, zure urtiak, ez da? Bai, bete izan diate abenduako 24 edo 25, orain ez nego gogoratzen, Bai, baina hortik jaio egin nintzela. hortxe. Hori esaten du profeziak. Ah. Bai, gaizki zaude. Ta non jaio zeinan, zein da zure familia? Zein nolako girua bizi izan zenun? Bueno, giroa zaila. Giro, zaila. Bai, ni jaio egin nintzen Belenen, herri txikitxo batetan, bai, urkullu batetan, Urkullu batetan bai, eta, bueno, aitarekin, Jose Mari. Bueno, Jose Mari, esate duten nire aita jainkoa dela, baina berak beti tratatu izan nago aita bat bezala, asko maitatu izan dut. Eta gero Maria, ama, uxo batek aurdundu zuen. Ni bezala, bai. Orduan, ikastola eta hori gogorra izan zen. Azkenean familia oso berezi bat ginen Belenen. Orduan, gestazion subrogada zan, ozertzan, oza, en plan... Oza, umia erosin zuen haueke, o nola dijo asuntua? Txalo ezin, ezke... Barkatu, txuz. Hori, eske, hile horrekin ez zaitu ondo ikusten hemendik. Ja. Eta pena bat da. Turkia juntzea zure hilia jartzea. Ez? Ale Mateo. Bueno. Turkia juteia, batzan, zeak, Korazon inigo, batzan, zea, barruna sartu bezala, pa sartzeitu, banan. Bai. Bai, elegante zaude haizu. Bai. Bueno, eta orduan, aitakin eta, aita, Maria, Jose, bale. Bueno, nola izan zeinan, igual ez du bitzeingo, igual hori ez da, zuri galdetu beharko zerbait, ez da, nondik etorri zean. Ez dakit. Normala. Nire hori kontatu idate eta horrekin Eta gelditu naiz. zemuzko hautzaroa izan zenun. Ze arrakasta ondile izan zenun, zure mezuakin, eta derrepente izan zenean gauza bat. Kristona, kristorena. Ikasi nuen DBH laugarren mailara arte Belenen, baina gero biratzen ziguten Jerusalem ebran. Ni garaian kou eta bup egiten genuen. Eta ikasi nuen FP batan, baina eta hori hasi nintzen lagunekin, klasekidekin nire mezua edatzen. Haien artean, bai, hori esan zen hasiera. Ez nintzen oso trebe askuekin, orduan...
Eta drogak eta hor bai, o ez? Osa, esan nahi... Duela Droga legalak 2000 zian, eta ilegal? piko urte, Ja. pues es que ez du gogoratzen. Tripillak eta olako ez dakit, ezke gauza batzu. Ustut, ez. Osa, zure mesua, oso gustoa, zure mesuak. Baina polemika handia ekarri zuen zure mesuak, ez da? Bai, azken finean nik sarrera asko saltzen dituenan, Bai, ezke vanguardia bat izan zen. Bai, eta Ponzio Pilatus jarri zen enbidiarekin, eta, klaro, zen gaur egun zetak eta ETS bezala. Wow. Ponzio Pilatus eta puto amo. Vale, Sold out. vale. Eta zenbat urte dituzu? Ostia, Bai. zaila da honekin Zaila, bai. bizitzea, Bai? Nik zenbat urte? Pues okerez banago, a ber, eski naute askotan. Bai, askotan. Eta gero berriro berpiztu, Walt Disney bezala. Ja. Baina tope, Orduan- hor txezaude hor dia, Bai, orduan nik uste dut 2026, Ah. 2028 bueno, pues Claudio Landa, Femi Muguruza, Pantxo eta Peioren garaikidea. bale. Gutxi gora bera, Gutxi gora, bale. Gutxi gora bera, gian Pantxo eta Peio lehenago ez du gogoratzen. Bale. Ondo, kinta generazio ona. Hori da, Oso bai, generazio. artista Oain daude, asko. bueno. Bai, ondo daude. Bai, bueno. Zue, bueno. dirua hoi tope daka, Hori, Broma gutxi. hori nik baino gehiago, bai. Nik Bai. esan nuen pobreen hitza eramango nuela eta, pues, fallo. Fallo, bai. Eta Muguruza, pues, kontrakoa, bai. Ta eske, hoxe, eta besti ben sartuta, ez dakize, eta zu, bueno, aldezu nahi dezu, lasai. Bai. Ez der pasatzen. Eta orain zertan ari zea? A ber, puto amo. Puto amo. Bai, bueno, duela 6 urte gutxi gora bera, eskateatzen zait tripa, no mola. Bai, Kameretarako, Tripa normalian ateit, bai. Oie Bai. gauza batzu dira, no? Lasai. eke da amaren pañal bat, te quiero decir. Aman pañala. Bai, o Mariaren pañala. Marian, Eta, bueno, zeizen galdera? Aber, oain zertan zabiltzan, edo zer egiten dezun, zure denboa librian, edo zer da oain zure bizilataz? Ose, zan, oain lanian ez zaude, o... Bai, duela 6 urte sartu nintzen abokatu batekin, eta, bueno, Eliza Katolikoak erabili duenez nire irudia, nire mezua, eta hori Ja. eskatu nizkien royalty guztiak. Ah, Eta orduan atera dudan diruarekin, pues hori, ireki dut, zera, gimnasio bat Basaurin. Nahi baduzuek, Kristau, CrossFit, Basauri. Crystal CrossFit. Kristau, CrossFit, Crystal CrossFit. Crystal, CrossFit, .com. Basauri, eta, bueno, eskaintza polita ditugu. Bale, eta esan diate baita, musika talde badakazula, edo zebiltzezea... Bai, bueno, hasi gara musika talde batekin ez, bere garaian jaibiltzen nintzen ni, jendeak hau ez daki, Eliza Katolikoak ez duelako utzi. Baina... Eliza Katolikoak ez zizun utzi. Ez, Ike baina- raro gauzak debekatzen, Eliza Katolikoak. Ke ba. Bale. Eta orduan, hori nik musika talde bat naukan, eta orain egin dugu deitzen den gira de reunión, egin behar dugu. Gira de reun... zueke sartu Gu baita, zeate. Pantxoa eta Peiorekin, garaikidea, Ai. eta Muguruza, eta... Ja. Bueno, Aizu bat zetakei kaso hain peio reparazei, ez? Ahi da jende asko moitzen, bitu erramun. bueno, a Erramun ver, nahi asko etzaio geuko, eta Ramon sartu zaite. mugitzen gutxi, baina, bueno, bai. egotzen. Nere teoria da, Erramun eta Maixuz sekuestratuta daudela. Bale. Hori ere beste eta, bueno, Bai, bueno, egin dugu, eta bueltatu bagara, Jesus and Judas. Berriro elkartu Jesus gara, and- guk geneukan berez, eske asko aldatu dute teoria katolikoa, bai? asko bai, hainbeste aldatu. Baina guk geneukan musika talde bat, bertsoa botatzen genituen, herri-zerri, eta, bueno, pues aldatu dute, baina guk musika talde. Jesus and Judas and the Nazareth Blues Band, dituela. Bale, Eta zerbait jotzeko prestengo zeinateke bain guri? A ber, nik ongi egite ditut mirariak. Baina... Bale. Norbaiten nahi badu, el niñoren loteria edo zerbait, ni izan naiz. Ni ez, zuek? Miraria. Miraria, Ikusi duzu. bai. Eta, baina nahi bezu jo dezakegu zerbait, hasi garan saioekin, egin badugu gure, bueno, Ordizire etorriko zeate? Egon zeate udaletxekoekin? Claro, baiez, claro, bira mundiala da. Bira mundiala, wow. Bai. Hasieran kanpoan, eta gero barruan. Ondo, bale. Bai, Bueno, ondo. Ze ordenak eukin berdu, eta bai, gero barrura, kanpoa, eta gero Hori da. zentrau. Kanpoan eta barruan.
Ni, igual ez dizuet esan entrevistatzen nahiko txarra naizela. Hori igual, detalle bat, baina bueno. Bueno, gustora nago, Gustua zaude? Bai. Ba, ni ez, hotzak nago. Bai. Hor dizien ez da izan pasatzean. Mikau, eskua azkat, bitxo ikutu eskuak. Bai. Bueno, hau da ja paralizauta. Udaletxen idatzi hori, Hacía frío. Hacía frío. Hacía frío. 3,7. 3,7. Ba, ondo iritzen bazaizu, ingo iguzu... Bale, bai, egin behar dugu gure abesti guztien errepasoa. Lehenengoa ditzen da txuz. Eta hori ongi ateratzen zen. Bueno, a ber. Laguntza behar dizu, mikrofon matan egituzu ekartzia eta jartzia? Bai, eta jartzen, bai, favor. Eta Judas baita ere, etorri da nirekin Judas. Judas? Judas. Judas Jesús, and Judas, and de Nazaret, Blues Band. Tan un dago Judas. Estakito. A ver, Judas. Oi. Judas. Pegao, hostia. Judas. Ahí ama. Aboi, hostia. A ver, Judas. A ver. Hola, Judas. A ver, Judas. Que estoy aquí, hostia. A ver, jainkoane baina ez dut ikusten. Hostia, Judas. Hola, Judas. Kaixo. Maria naiz. Ai, joder. Hostia, ai. Hau, jende celebri. Judas eta hau da Nazaret Blues Bandeko parte bat, Txalo bero bat, favore. Nazaret Blues Band. A ver, Jesús. Hostia. Bai. Ya si van nintzen, técnico, súbeme la pea. Ay, va, tripa. Joder. Venga, Jesús, ánimo. Carne para la picadora. A ver, ¿dónde está barrua kanpoa? Que ya tengo. Eta pua. Bai oez. Ordizia. Venga, Ordizia, hostia. Venga, Bai, venga. osea, hostia. Joder, está ere. Bai. Venga, aupa la leche. Venga. Venga, chalos. Venga. Dale. Dale, tú. JJ's. At the number of the Blues Band. En Ordizia. Yeah. Venga, Ordizia, Hostia, coste me da. Yeah. Nire naiz jenkoa, nire naiz mesias, ohartaratzea naiz, nire zainetiko dola, nire ama Maria, nire eta Jose Mari. Para. Igual berriro, Hostia, Judas. Ensaio. A ver, bueno, eta kontzertua daukagu 2025ko iraia 9. Timoaroa, tu. Timoaroa, bai. Hartu sarrera, bale? Mitaroan bezala. Eta ETSen bezala, bale? Venga, berriro ahí. JX! Yeah. Venga, txaloak, hostia, joder. Berriro, va. Nire naiz jenkoa, nire naiz mesias, ohartaratzea naiz, nire zaietan odola, nire ama Maria, nire eta Jose Mari, bella eta estoa, familieroa. Tutenago, atzerrenago, Eliza buruak, jaidauka erroman. Osoan gizartea hankaz gora, beste orban lurrean hilda! Limajo el que no.
A ver, flipao. Belaunik abegatzeko ere. Bueno, eskerrik asko, eskerrik asko, hausi izan da. A ber, zai da. Eskerrik asko. Hala, ni txiringitua jasotzen hasiko naiz. Ze ja usteet heldu dala agurtu, jendia. Eskerrik asko. Hauze izan da Jesus Nazaretezkoa. Nire kasua. Alpeluka kenua. Bumpaires, yeah, yeah, yeah. Bumpaires, Ya te. yeah, yeah, yeah. Bumpaires, yeah, yeah, yeah. Bumpaires, yeah, yeah, yeah. Bumpaires, Bueno, hauze izan da dana. bumpaires. Eta hauek izan dira Xabin Fernández, Pasa Xabin, Antonio Iriarte, June Gabarain eta Xabi Olano. Yeah, yeah, yeah. Eta Inigo Mesedez. Yeah, yeah, yeah. Bumpaires, yeah, yeah, yeah. Bumpaires. Ale, agurtengo dugu. Ba. Eskerrik asko ordizi! Hau bai publikoa, hau bai. Hau bai, Torre Jerry. eta etorri alde bai. Hauk ez zerbait goierrik. Ezkerrik asko beste bat arte, hause izan da Pumpaires eta hoxe, segi bat pelotan danok. Ale! Aio! Opa!